Baina egia esan Euskal Herrian, bueno, negua, iasko negua esan oso negu izan, egia esan esken nola neguan direk izan. Ez, nik uste urtien poderioz, egia esan ez dugu oso neguruzi izaten, baina gero izaten da hor hilabeten bat, hola pizka gor jotzen duna, ez da? Hotz gehiago egiten duna, eta eurila, eta bar. Eta, bueno, ala ere oso negu gogorrak izan arren udara ez da. Orduan udara ez denez, ezin dugu berdin jan. Gure gorputza beste behar batzu ditu. Hori da, bai. Orduan, esan zegu neguan, korputzari, elikadura bitartez, bi egin beharrak izango zituen, ez da? Alde batetik egin behar deu berotu, azkenen kanpoan hotza balin bada, korputza berotu egin behar deu. Eta bati bat hori, pertsona osberuak diren pertsonantzako, eta baita ere, kanpoan lan egiten balin badute, edo bere lantokien hotza balin badute. Jende asko dago lantokietan eta hotza pasatzen dutenak, holako lantegi handia direnak, edo haize korronte baten lan egin behar dutenak. Errepidea konpontzen daudenak, kalian daudenak. Kalian daudenak, eta orduan hor importantea da korputza bero mantentzia. Ez bakarrik jantzi aldetikan, baita ere, elikadura bitartez. Azkenian guk korputza freskatu edo berotu dezakegu, jaten dugunerakin eta jateko hori nola prestatzen den. Badaude, gure janariak prestatzeko era freskoa direnak, adibidez, ensalada moduan, edo barazki eskaldatuak eta olakoak. Eta gero sutan denbora asko ukitzen bali madeu, denbora asko, labian egindako gauzak, parrilan egindako gauza beroagoa dira. Jongo da pixkatxoan neguan horren bila. Bati esan duen bezala, osberua den jendia, eta gero lantokian edo ordu asko hotzetan edo hotza pasatzen duna. Egia esan hori eskertzen da, eta hori kalian ibilita eta etxian hotza gorputzian sartuta iristen zaenean. Nola berotu, ez da? Saldatxo bat erortzen duen eta nabaritza gorputzei ematen dio, Hoxe ematen diola. Eta gaina zen bat eta adibidez edo baita kirola egiten duten jendiak ere bitu. Hori astu zaigu, jotezea, eta zuri pasako zitzaizun, ez? Edo entrenamendu baten edo proba baten, izugarrizko guzti, ostu, eta horri buelta, behar diozu, bestela gaixotu egiten zara. Eta etzalala gai erropak entzeko. Ni hori gertatu zitzaidan atzo, eta oraindik gogorragoa. Etxea iritsi, eta uran berogailua puskatuta zegoen. Eta urrotzak indutzatzea, nik ez dakit nok esan zuen hori osasuntxua dela. Horrek ez dauka ideaik ez, zen ni botan ikun, umiak buia batzokan dutxan, eta hori, ostuta etorri, bustita etorri menditik. Iritsi etxea, eta nena kontuatu urberua ez da hola, umi etorri zen, zer gertatzen ari zaien, norbaitek jotzen ari zaia, orduan, kaso horretan, esan dugu, kanpotikan berotu behar deu, dutxa bero bat, edo baineran sartziare, hortako urberua behar da, baina, baineran sartzia, gu adibidez, zupentsatu pasate zaizula olako mendiko buelta bat, edo norbait egoten da haize korronte baten, eta ostuta etortzen da etxea. Eta nabaritzen du gabian, ez da horreia, korputzeko minori, hotzikarak, hotz hori kentzeko eraikonena, eta ez gaixotzeko, da bainera bero baten sartu, ura justu sartzeko laini egon behar du, baina ez berogi ez, aguantatzeko moduan, baina justu sartzen zarela, eta hor, ordu bat egon, edo... Hortzei buelta eman arte, ez? Behintzat, ez deu ostu behar, udetan ez da gehiago ostu behar da. Sentitzen dugunean, ondo berotutana, atera, ondo jantzi, ondo lehortu, ondo jantzi. Ondo jantzi, eta zuzenean ohera izerdia botatzera. Eta hola, saiestezu geixotzia. Gorputza berotan sartu da. Nik eskertzen du batzutan, nabaritzen dudanean holan pixkat potxola, erortzeko nahola, izerdialdi bat bota, pixka korrikain, eta zeitun dutxa bero bat, eta lehortu aldatu, eta oian bero eta buelta ematen dira. Baina, zu korrika eta juten zara, baina korrika egitera jun ezin dunak. Bueno, etxian sauna da jarri. Baineran sartu, berotan, eta holak entzen dituzu hotzak. Ez dugu ahaztu behar, neguan askotan, gaixotzen gara ostu garelako. Hotzak izaten dira askotan. Gripealdi horiek, hotzikara asko dagoenean, korputza berak berotzi askatzen dizunean, eta askotan izan da ostu egin garelako. Orduan olako gauzak ondo dago.
Pentsatu ezin dugu baineran sartu, ezin dugu dutxa hartu. Orduan egingo nuke, erabilia adibidez, infusio bero batzuk, edo, jengibrea eta kanela erabiko genuke, jengibrea berua da, kanela bera ere oso berua da, eta ni inoiz egin dut, segun zetokitan lan egitea tokatu dezait, badakitor hotza, ez naizela bero sobraz egongo, eta egiten dut infusio bat ematen dut, te bat, normalian te berdia ez, porque te berdia freskoago da, te beltza delako ematen dut, eta botatzen dio jengibrea, kanela, eta olako pikanteak, eta hori eraten egoten islanian, eta eiz berdin osten. Hori da beste aukera bat, zukatzo hori gimertzen nuen dutxa otzan zartu berrian, jengibre infusio potente bat hartu. Orduan esan deu, jengibrea, kanela berotzeko, eta saldak, nola ez. Oin, lehen gripia ipatu duzu. Bai. Oin garaia da. Nola indartuko nuke gure gorputza holan gripian aprotxatuz, janakin eta... Bai, gripiak askotan etortzen dira alde batetik ostu garelako. Orduan, ondo jantzita bili behar deu, bati bat oin lehengo hasierako hotz hauekin. Porque ondikan korputza ez gaude ohituta, normalean igual harrapatu zaitu erropa gutxiagorekin, eta ondo jantzita jun, edo behintzat beti eman, edo txaketa bat, edo jertze bat gehiago, edo segun zetokitan zauden, gaina egunean zehar ere temperatura aldaketa handiak egoten dira. Eta orduan, pentsatu horz gero, bizkat iluntzen azten denean, txamarra gehiago behar du, eta lehengo ez hostia, hori importantea da. Eta gero bestalde, guk kontutan hartu behar deu, bakteriak eta virusak eta horrelakoak, gu badakigu korputzian daukagu bakteria gehiago zelula baino, gurekin bizi direnak. Orduan, zergatikan batzuk gaixotzen dira eta beste batzuk ez, azkenean gu bakterio horiekin kontaktuan gaudelako. Askotan, eta hori, holako medikuntza naturaletan eta kontutan hartzen da bakteria txar horiek indar hartu eta gehiegi hasteko, zuk eki berrezu korputza, egoki egon behar du. Hau da, toxizitate gehiago behar du, muki gehiago behar du. Orduan, zure korputza ez balimado garbi, ez balimado orekatuta, bakterio txarroiek indar hartzen dute. Porque azkenean bakterioekin kontaktua deno daukagu. Baina, batzutan indartzeia, gure korputza ondo ez dagoenean. Orduan esaten genuen, gogoratzen zarete, udara pasatu ondoren proposatu genuen garbiketa bat egitea. Horretarako. Horretarako, hau da, udaran normalian okerrago jaten deu, deno dakigu egiten. Gorputza zikin egiten da. Hori da. Eta orduan ja negura begira, hasierako garbiketa bat egitea ondo egoten da, eta berdin egingo genuke, gero negua pasatuta gero. Azkenean neguan ere, eta bati bat gauana pasatzen direnean, koipe gehiago jaten deu, azukre gehiago jaten deu, eta udaberrian, nolabait berriro ere gibelak korputza garbitzen hasten da egiten, eta orduan horri laguntzeko garbiketa bat egitea laguntzen dut. Orduan tarteka, baraualdi txikiak, garbi jatia, edo hastian egun bat pasatzia, oin neguan adibez frutarekin bakarrik ez da oso egokia pertsona osbera balima da, hori gehiago udaran ingo nuke, baina adibidez barazkikin bakarrikan egun bat edo bi pasatzia, hastian behin, holako garbiketa txoaldiak egitea ondo etortzen da. Eta ensaladak esan duzula, normalean udaran jaten direla neguan ez, ensalada de pelakero, ondo etorreko lirateak ero neguan? Bai. Txitxirioak inindako, ero ensalada de pelo, barazkiek inindako ensalada de pelo bat eta horiek ondo, ez? Ondo jalike. Pasatzen dena, ja jarriko nuke epelagoak izango dira, ez ditugu gauza berdinak jarriko, adibidez, neguko ensalada bat. Baina salorea bota aldiago, erolako, ez? Olako gauzaketa hain. Hori da, aparte de nola prestatuta dauden, baita ere garaiko barazkiak eta beruagoa dira, egokiagoa dira garaira.